Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, zirkoaren munduan murgilduko gara. Maitane Aspiroz dugu gurekin, trapezista. Ikus dezagun, ea zer duen kontatzeko arte eszenikoen arlo honi buruz. Ongi etorri, Maitane. Mila esker. Zer modu zaude? Ondo. Ondo. Bueno, gau txarra pasatu dut, lehenago esan dizudan bezala, baina bestela ongi. Baina ondo, bai. Orokorrean ondo. Bai, bai. Eta nola aurkeztuko zenuke zure burua? Horrela pixka bat orokorrean. Wow. Bueno, depende eta non, ez? Depende eta zeini, depende eta nori. Horrela nire bizitza orokorrean, bueno, artista munduan asko ibili naiz, trapezista eta dantzaria naiz. Orduan ikuste horrek ere pixu handia daukala nire bizitzan. Ze azken finean gure bizitza asko oinarritzen da nolabait gure ogibidean edo. Eta baina bueno, gero pertsona, emakumea, nafartarra, munduan ibilia, zakit. Hola. Bai, ameslaria. Ameslaria, hori polita da. Bai. Beti izan zara horrelako ameslaria eta? Nik uste bai, txikitatik imaginazio handia izan dudala, eta beti gustatu izan zaidala fantasia horretan, bai, nolabaiteko edertasuna ere bilatzea, bai naturan, bai sorkuntzan, bai, nik uste bai txikitatik. Eta, karo, trapezismoaren mundua eta dantzaren mundua betidanik, egon zara horretan sartuta edo noiz topatu zenuen zure bizitzan? Ez, bueno, dantzan hasi nintzen 4 urtekin. Baitu? Dantza klasikoa. Ostra, super txikia, 4 urte. Bai, 4 urtekin. Hoi, nire amaren ideiak izan ziren. Bueno, ikusi mentzuen, trebean nintzela edo gustatzen zitzaidala edo ezakit. Eta beak esan dut, joango bidaliko dugu edo. Eta bai, 4 urtetatik, gero nera beha izan nintzela pixka gelditu zen guzti hori. Eta gero 18-19 urtekin, joan nintzen filosofia ikastera Donostira. Baitu? Eta ez nuen espero horrela izatea, edo, pixkatola nire esperantzak edo oso ameslaria bai naiz. Ez ziren erabat bete, orduan, hasi nintzen beze zer egiteko gogoz, bilatzen, eta zirkoarekin topo ginuen. Eta orduan, hasi nintzen ere zirko munduan sartzen, hasi nintzen oraindik ez aeriotan, oraindik ez trapezioan, baina bai zirkoan garatzen nolabait artistikoki eta fisikoki, nire bai, emozionalki. Eta hola, tailer batean Oreka zirko eskola, orain dela gutxi desagertuko, orain dela urte batzu desagertu zen, Iruñan sortutako eskola bat. Eta hasi zen pixka, horre tailer bat eman zuten nola 3 egun, 2 egun astean zehar. Intensibo moduko bat, Bai, baina urte guztian. Bale. Eta 3 ordu egunean, bazen intensiboa, baina zian 2 egun o 3 egun astean. Eta hori esan zen hastapena, eta gero hasi zen handitzen, eta, Espainia mailan nik uste zuela bere izena, momentu horretan, bazen prestakuntza eskola bat, beste zirko profesionaleko beste eskola batzuentzako, edo batzuetak joateko geroago. Eta horretan hasi ginen. Eta, ezagutu nuen zirko mundua. Gero trapezioa berandu etorriko zen. Eta gero, diozu, zirko eskola horrela nahiko potentea zela, eta orain ja ez dago, ez da existitzen Iruñan. Haupena. Bai, egia esan bai. Nik uste badirela osagai desberdinak egin zutena horrek ez funtzionatzea. Baina, oro har, diru falta izan zen, gehien bat, azkenean pribatutik joan ziren, sortzaileak edo gero
gestioa edo eraman zuten pertsonek pribatutik joan ziren, publikotik ezin zelako joan, eta nik uste horrek ere lagundu izango zuela. Osea, gero gestioa ere beste modu baten garatzeko aukera ere bat zegoen, eta ez zuten egin, edo, bueno, nik uste badirela osaigai desberdinak, ez? Ni irakasle modu nago nintzen, azkenen urteetan. Eta, bueno, hori, igual diru publiko edo igual instituzioak lagundu izan bazun momentu horretan, edo espazio bat eman, edo ezakit beste, nik uste bietatik dagoela, bai, alde batetik eta bestetik. Bai, zailtasunak daude, ez? Azkenean, gauza pribatu bat egiten duzunean eta beti artearekin zer ikusia duenean, azkenean zailtasunak ditu ez aurrera ateratzeko eta beharrezkoa da pixka. Eta gero gestioa ere bai, eta zenbat diru nahi duzun erabazi, edo ez, edo mantendu, eta nik uste dut zirko eskola bat Iruñerria baten, ez dela dirua irabazteko. Dela mantentzeko, eskola mantentzeko. Bai, ze txikia da Iruña azken finean, ez? Eta kanpoko edo jendea etortzen zen formakuntza egitera. Bai, etortzen zen Alicanteko jendea bat etorri zen. Bai, gero Galiziatik ere bai, bazian... Nola deitzen zen eskola? Oreka. Oreka zirko eskola. Orduan, baino, nik esperantza daukat beste noizbait igual berriro jaioko dela. Bai, ze baiz? Bai. Eta, zirkoa behar du horrelako zintzotasuna, ez? Joan martzara nahiko... Disiplina, bai, ez? Izan martzara... Bai, maitasuna gehien bat, nik uste dugu pasioa. Hori beti, artetan beti, ez da? Bai. Eta gero, bai badago alde bat oso disiplinatua dena, baina ere badago oso divertigarria den alde bat, orduan nik uste orekatu egiten direla. Eta... arriskua maite duten jendea ere bai, arriskua, nolabaiteko adrenalina ere bai. Badira gauza niretzako berezi asko. Eta gero sortzeko erraminta gisa edo tresna gisa ez da berdina antzerkian ibiltzea, fizikoki dan hartzen du, ez? Bai, baina disiplina behar da bai. Teknikoki garatu nahi bali maduzu zure burua pixkat eta artistikoki ere bai. Pixkat berezia eta fuerte xamarra, nik uste behar duzula... Teknika eta disiplina nahikotxo. Bai, nik ezakite igual 10 urtez edo 8 urtez gutxinez 8 ordu egunean edo pasan ditun entrenatzen. Bai, badu zer ikusia alde batetik kirolarekin, kirol potente batekin, baina bada ere sensibilidadearekin ere. Nola sentitu, eta kirolak ere izango du nortasunaren eta baina nik uste beste parametro batzuetan jolazten dugula. Bai, zera zure gauza, ez? Baina azkenean hor publikoari eman behar diozu, ez? Maitasun hori edo sentimendu hori. Bai, komunikatzen ikasi behar duzu. Hori da. Transmititzen ikasi behar duzu. Eta filosofiaren aukera hori, azkenean, igual izan daiteke hor lotura bat, sormena eta filosofiaren artean. Beti egon dira lotuta edo zuretzat bietan oinartzen zara sortzerakoan edo... Nik uste bizitzan gertatzen zaizun guztia eta duzun grina guztiak azken finean sorkuntza batean elkartzen direla. Sortzeko eta zure galderak ze galdera tipo egiten dituzun zure buruari sortzerak orduan, zer da mugitzen zaituena edo zer nahi dioztu esan munduari. Azken finean, nik uste filosofiak eta edo zer bizitakoa ere hor dagoela. Bai, noski baiet. Azken finean ez duzu zure burua nolabait zatitzen. Zu jartzen zera, zure osotasunean, zure esperientzia guztiarekin, eta nolabait horretan hasten zera sortzen, eta galdera horiek eramaten dizute erantzun batetara, edo beste batetara, edo beste galdera batzuetara ere bai. Eta nola definituko zenuke edo jakingo zenuke definitzen zirkoaren filosofia? Zirkoaren filosofia, nik uste oso pertsonala dela. Pertsonala da. Zirkoak asko daude, pertsona bezala ere bai. Badaukagu zirko garaikidea, badaukagu zirko berria edo antzerkiarekin zer ikusia gehiago duena, badaukagu zirko tradizionala da. Orduan, zirkoaren filosofia, nik uste imaginario kolektiboari begira, adibidez, bai badagoela bohemiaren inguruko bidaiatze nomadismoa, badaude
penaz edo tristuraz, baina badago ere animalien, Bai. kutsu hori. Baina gero ez dut gutxiago, ez, hori? Bai, orain, baina badago, bai. imaginarioan badago. Badago ere bai familia kontuarena, tradizioa pasatzearena, hori adibidez nik ez dut bizi, baina bai ulertzen dut, jendeak imaginatzerakoan. Eta niretzako adibidez filosofian edo bizipenean behintzat asko da elkar, nola da? Konpartitzea. Bai, elkar konpartitzea, eskuzabaltasuna eta zaintzea, bestea zaintzea. Solidaridadea edo... Bai, elkartasuna, ez? Elkartasuna hori garrantzitsua da. Nik bizita, bestea gabe ezin dituzu gauza asko egin. Hori nik uste izango litzateke, hitz klabe bat edo bizipen klabe bat. Porque ariketa hola zailtasunak egiten dituzunean eta norbaitek ez badizu zaintzen burua uste duzu. Karo. Orduan behar duzu, bestean laguntza behar duzu. Eta konfiantza, ez, bestearen gan, ez? Zezkenan, esan duzu, arrisku puntu hori beti dagoela, ez? Eta nahiz eta adrenaldia gustatu, nahi duzu pixka bat, biziri jarraitu nahi duzu, ez duzu hil nahi, ez gara, nik uste behintzat. Ez gara, suizidak, baizik eta gustatzen zaigu sentsazioa. Puntu hori, baina, beti, bai. Eta orduan, sortzen diren harremanak, azkenean, naiz eta ez ezagunak izan hasiera baten, zirkoko talde batean zaudenean, horrelako familia harremanak eta sortzen dira? Bai, bueno, nik uste, dependera ze konpainiatan, eta depende eta proiektua, baina orokorrean, nik uste, nahiko ohituta gaudela konpartitzera, eta orduan bai sortzen direla, nolabaiteko errastasunak ere bai, talde desberdinetan, jende desberdinarekin ibiltzeko, eta bai sortzen direla lazoak edo lotura politak, eta potenteak. Ez dut uste bakarrik zirkoaren inguruan denik, gero beste artetan ere musikan, adibidez nibili naiz musikan, nibili naiz ere antzerki konpainietan, eta baita ere, orduan depende eta ze proiektutan ere bai, ez? Baina zirkoan nolabait, nik baditut lagunak bikotea dianak eta konpainia sortu dutenak, eta hor daude beste bikote bat, beste bere seme-alabekin. Orduan badago pixkat manus edo nomadismo horren inguruan denok elkarrekin bagoaz zeo zer egitera, badago. Bai zirko garaikidean eta bai zirko tradizionalean, eta bai, badago. Eta nomadismoaren arira, esan duzu, nahiko txo mugitu zarela, ez? Iruñez aparte, non ibilia zara? Madrilen, Italian, Belgikan, Bruselasen, Frantzian, Toulouse, Marseillen, Parisen, Frantzian inguruan gehien bat, bai, nik egin nuen formakuntza bat, profesionala Toulouseen, eta horren arira, geratu nintzen 8 urte o 10 urte kasi Frantzialdean. Ostras! Bai, joan etorri asko egiten, Iruñarekin ere harremanean, eta Euskal Herriarekin ere bai, baina, bai, gehien bat Frantzien esan dezakogu. Besteak izan ziren nolabait pausuak ara llegatzeko edo... Eta hori beti izan da zirkoaren gatik edo zirko formakuntzen gatik? Bai. Bai. Bai, Madrilera joan nintzen ikastera, hemen eman nitu 3 urte Eurekan. Bai. Gero Madrila joan nintzen aereoak anasi nintzen, telatan, trapezioa, zakizze, hola pixkat, hola pipi, baina ni berez akrobata izan nuen. Baina oso handia edo nagusia hasi nintzen, da pixkat beldurra ematen zian donak atzea botatzea. Akrobaziak truko asko daude atzaka. Aurreak ongi bino atzaka, eta orduan, gutxinaka, esan nuen, aereotan erresagoa da. Erresagoa. Beldur gutxiago ematen. Bai, komilen artean ze... Bai. Ni adibidez zintzateke kapaz izango. Bai, gero... Rezepzioak eta lurrean oso gogorrak dira. Orduan aireetan beti daukazu min gutxiago egiten du, desberdina da. Badaukazu beste modu baten edo egitea, bueltatzea hori. Orduan lesiboa da, bai, zirkoa lesiboa da normalen kirolak bezala, kirol intensiboak bezala, baina nik uste aereoak beste zer aukera ematen dizultela gehiago garatzeko. Adinarekin ere bai. Lurrean nezako gorragoa da.
Eta nolako da sentsazio hori, airean egotearen sentsazio hori? Hasieratik zuri ez zitzaizun beldurrik ematen, hasieratik, edo... Hore, badira gauza batzuk baiez, baina orokorrean niri altura gustatzen zaizkit. Osea, niri gustatzen zait altueran ibiltzea, mendietan, da gauzak ikustea goitik, eta bai, hori, osea, plazar plazerra sortatzen dizu. Bai. Eta gero dinamikoak diren gauzak. Nik uste horregatik ezan nuen akrobata. Ze dinamikak emate dizuela askatasun puntu hori ez badago zer mugimenduan, eta ez dago limiterik, ez? Limite gauza hori ere bai, osea, niretzako da zirkoan desagertu egiten dira, nolabait. Osea, gero topatzen dituzu batzuk eta gero horiek luzatzen joaten zea, baina limiteak apurtzearen niretzako disiplina hori, dantzan ere topatu dut, dantza asko egin dut eta egiten dut, eta bai, gehien bat hori da nik uste gehien gustatzen zaidan. Zer motatako dantza egiten duzu? Garaikidea? Bale. Bai, ibili naiz denetan, klasikoan oso kuriosoa naiz, ni. Osea, berez pertsona bezala, gauza asko gustatzen zaizkit ezberdin. Eta klasikoa egin dut afrikarra, egin dut, baina berez gehien egin dutena, Garaikidea. Eta behin egitu da. Eta horretan ere formakuntza jaso duzu edo izan da plazerrengatik hor? Ez dut formakuntza berezi bat egin, baina bai, egin ditut klaseak, nire bizitza guztian zehar, zirkoarekin paraleloki, esan dezakegu, formakuntza profesionala dut egin. Baina bai egon ezela jende askorekin klaseak hartzen leku askotan, eta ez dudala inoiz gelditu eta ez dut uste geldituko naizenik ere. Ze baiz. Zu anima, aurrera. Ke guai. Eta uste duzu beharrezkoa dela formakuntza bat arte batetan... Garatzeko? Bai, profesionala izateko edo? Nik uste dut ez dela beharrezkoa. Baina, bai asko lagundu zaitzakela. Alde batetik, zure tresnak edo baliabideak bideratzen, gehien bat artistikoki nik esango nuke. Osa, nolabait izena ematen, gauzei... Teknikoki igual. Bai, bino... Osa, eske batzutan kontraproduzentea dela ere... Bale. Pentsatzen dut, ze naturaz zu sortzaia bali mazea eta kreatibitatea edo sormena horrela ateratzen bali da, batzutan ere hori zapuztu dezaket, dependentaziekin egoten zean lanean. Bale. Baina oroar eskola on bat bali madaukezu, normalena izango zen guzti hori zure sormena laguntzen, ateratzen eta bideratzen laguntzea. Hoi, niretzako izango zen eskola on bat. Orduan, oroar nik uste baietz, laguntzen dizula. Gero, ere, mundu honetan oso zaila da, orokorrean artista munduan leku bat egitea. Orduan, eskola batek nolabait egin dezake ama eta aitan papera. Mundu horretan, nolabait zabaldu pixka bat, bide batzuk, eta zu joan zaitezken, eta eskutik hartu eta benga, profesionaltasunera edo eraman. Osa, baditu nik uste bi paper horiek, baina beharrezkoa ez dut uste. Osa, gero ere topaketak egite dituzu bidean zehar, munduan zehar, eta asko laguntzen dizkizutenak, edo, ez dakit. Eta zeba, esan duzu, munduan zehar ibilita eta izan dituzula horre harremanak, nolakoa da beste leku batean edo formatzea? Zezken, gauza interesgarriak ematen dizkizu edo beste perspektibaren bat edo... Esan nahi duzu beste herrialde batetan? Bai, adibidez, Frantzian, Italian, esan duzu hor. Frantzian, gaur egun konsideratzen da zirkoaren herrialdea edo, zirko garaikidearen herrialdea. Eta, kulturalki, esan beste mundu batetan bizi dira. Orduan, horrek alde batetik ni oso, nola esaten dauzke, afortunada, zorioneko pertsona topatzen dut nire burua hori bizi izan dudalako, eta gero, kulturalki gainera, artistak beste
hemen askotan ikusten dituzu artistak, pues ez dituztela tratatzen oso ondo, edo ez dutela merezi duten igual dignitatea, baizik, esos vividores, ez, edo horrelako gauzak, adibidez ez dut hainbesteko topatzen, hori kulturalki badute beste respetu bat, beste leku bat, eta niretzako gustatuko litzaidake hori hemen ere bizitzea. Eta horrek emate dizu olako, norabide bat ere bai, esateko, lortu daiteke. Ez da ere, eta egia da, nire ustetan behintzat, artistek lan egiten dugula pila bat. Azkenean zure bizitza da kasi zure lana, eta ez zea gelditzen. Eta gero, bibidore hori nik ez dakit nondik sortuko duten, nik ez dut bizi izan. Nik ez dut ezakit, zergat, nik imaginatu dela gustatzen zaizuna egiten duzulako. Claro, plazerra duzulako ez, edo, hori da. Baina, gero badaude gauza asko, ez duzela batek plazerrik ematen. Paperak eta burokraziak, subentzioak, dosierrak, ezakitze, batekin gero, sortea handia balin baduk ez dut artista ezaguna balin bazea, ez? Igual gauza guzti horiek beste norbait egingo dizkizu. Baina gehienetan ez da horrela. Baina gehienetan, behintzat hasieran, zuke emarituz gauza guztia. Eta denbora izan behar duzu gauza guzti horiek egiteko. Ez dakit nik uste jendeak baduela ideia bat. Da, gero... farandula, ez? Ideia hori nola, baina ez da, errealitatea ez da horrelakoa, hori egia da. Eta gero nik uste ere bai dela ez jakintasuna. Haiek, kanpotik ikusita eta gero bazegoen legea Franco garaian, vividores y maleantes, o ez dakit vagabundos y maleantes. Eta nik uste ere bai gauza horiek geratzen diala, aldatuko diala ere bai, espero. Ez beti, hementxe galdetzen ditugu normalean galdera finko batzuk, ez dagoetako bat, gustatzen zait galdetzea bizi lan egiteko edo lan bizitzeko, ez? Eta zu lehen esan duzu, eske gehienetan ez, gure lana, gure bizitza lana da, ez? Bueno, gure bizitza lana da, baino, gure bizitza, gure lanaren gain dago, ez dakit nola saldu baino. Bizitzaren zati handi bat, ez? Azkenean zure bizitza, zure baitako harremanak sortzen direnak, asko dauzka zure lanaren edo lanarekin zer ikusia. Azkenean bagara familia handi bat, eta familia handi horretan harremanak sortzen direnean badaukate asko zer ikusia zure lanarekin. Azkenean horren mundu... Eta niretzako pelita da, ez du esan nahi itxita zaudenik beste mundu batzuetara, ni mucho menos, baina bai gertatzen da, azkenean, jiratara joaten zarenean, igual 2 aste, 3 aste, 3 hilabete, auskalo, ez, zuk bizitzen dituzu gauza batzuk, ez, ezagutzen duzu jende asko, gero bueltatzen zara etxera, eta bakarrik zaude, oso beste leku bateetan, beste jendeak, beste bizitza bat badu, orokorrean, astelenetik ostiralera lan, azakizte dazipurna, eta zure bizitza ez da horrela. Orduan ze pasatzen da, nahita nahi ez, zuk egite duzu zure bizitza soziala ere, zure lankideekin. Da, hola gertatzen den zeu zer. Hori izan duzu, baita ere, astean zehar, normalean jendea egiten du lana ez, astelenetik ostiralera, batzuk larun batera, baina antzerkiaren munduan edo artearen munduan edo zirkoaren munduan bolo asko dira baita ere larun bate edo igande batean, ez? Eta igual, astelena libre eta orduan, hori da, egia da. Bai, eta adibidez, norbaitek esan dezak, ostalaritzan berdina da, baina ostalaritzan zu bazu ziklo fijo bat. Ordutegi bat, ez? Guk ez daukegu, gu bapatean 2 astetan ez daukegu zer. Eta beste 2 a tope. Eta gero beste 2 a tope, eta gero beste 3 jai, eta gero beste 5 lana, eta ez da, eta gero gauza askotako ez da oso erosoa, bizitza arruntarekin. Bai. Nik uste horrek bultzatzen gaituela ere beste familia bat egiten. Egiteko ohitura berdinak eta konprentsioa edo ulertzen zaitu. Eta oraintxe zertan ari zara? Oraintxe bertan, azaroan geratu nintzen aurdun. Proiektu berri bat, hori badela proiektu berria. Beste aventura bat, totala.
Eta orduantxe, geuden proiektu Zirko Ensemble, Europa proiektu bat, Euroregioko proiektu batekin. Nun eta hasi gara nolabait zirkoa bultzatzeko nahiaz, profesionaltasunean gazteak laguntzen eta pixkat zirkuito moduko batzuk eta artistikoki ere eskolarik ez dagoenez, behintzat aukera izateko formakuntzan ere bai kanpoko jendea ekartzea eta, bueno, hori da pixkat helburua. Ideia. Eta hori azaroan, gero aurten ez dut uste aurkeztuko dugunik, baina bueno, jarraituko dituztez gauza desberdinak, gero sorkuntzan nago ere bai. Sorkuntzan piezak du izen Archipiélago. Hala. Eta konpainia da La Trapezionista. Eta zure konpainia propioa? Bai, aurten hasi naiz. Osea, 2008an, orain bitartean lan asko egin dut beste konpainian dako, zeu zer bakarkakoa ere bai, baina oso gutxi, eta aurten ja baneukan nola, aurten ez, guain dela urte bete ja hasi nintzela. Baneukan bai gogoa beste zeu zer egiteko, eta horrekin, orain badukagu egonaldi bat maiatzan, ni barruan negoen niretzako ere izan da pixkata, hola, beste norbait bilatzeak, barruan egiteko, eta baina bueno, ondo, horrekin, sorkuntzarekin, eta gero klaseak ematen, pixka bat, iparralden. Iparraldera joaten zara klaseak ematera? Bai. Niz eta hemen bizi? Bai, badaukadalako konfiz. Bueno, hainbeste urte Frantzian egon ondoren? Eta gero, nomadismoaren inguruan ere bai. Que guai. Beti mugitzen gara asko eta ez daukagu bat erazorik mugitzeko batik bestera. Eta iparralden klaseak ze nik, badaukagu konplizidade asko Guselea konpainiarekin, dela iparralden Hendaiako konpainia bat. Haiekin egin dut lana, zakitzen bat urte, 5 urte edo ikuskizun batean, eta gero orain gaude proiektuak gauzatzen ditugu elkarrekin. Orduan, horren harira, aurkezte ditugu heziketa artistikoko proiektuak, eta orain azpeletan nago, eskola batean. Ze guai. Eta, urren urterako badira ere beste proiektutxo batzuk. Eta han, adibidez, zirkoa edo artearen, bai mundua edo, sartuta dago hezkuntzaren barnean, bai. Eske hori baita ere aldatzen du historia, ja, zure ikuspuntua ez, azkenean oso ezberdina izan behar da. Bai, ja, eskolatik, ni nago eskola batean, aurrek dauzkete, bi eskolatan nago. Batean, txikiak dauzkete 7-8 urte bitartean, eta motivazio pila bat, dituzte han hezkuntza artistikoa, dituzte aukera desberdinak urtean behin behintzat uste dut proiektu bat egiteko aukera daukatela, eta, karo, eta badira, nik uste kasi beti artista profesionalek eramandako tailerrak. Que guai. Orduan, nolabait zuk ezagutzen duzu ere bai, ez bakarrik esperientzia teknikoa edo artistikoa, baizik eta bizimodua, ez? Hoi da, bizimodua ere bai. Gero beste instituto batekin ere bai. Eta hemen badaukat lagun bat, proiektuak eta elkarrekin egiten normalen egiten ditugunak, saiatzen ari dela hori hemen jartzen, estatu mailan, baina, mendik urte batzutara igual ikusiko dugu horren fruitua. Bai. Hemen hasi zuten batxilergo artistikoa, ez? Hori pausutxu bat izan zen, ez? Bai, baina ez da berdina. Ja, hasieratik, ez? Ez, eta gero beste gauza bada, zuk egin dezakezu formakuntza bat, handari bidez, Frantzian badaude zirko lizeoak. Wow. Joaten zea, egite dituzu, zientzia naturalak, hizkuntza, eta ezakitzen, eta gero zirko klaseak ezakitzen bat ordu egunean. Badaude formakuntza artistikoak bereziki espezifikoak, dianak zirkorako, dantzarako, antzerkia. Ez eszenikoak generalen, baizik eta askoz ere... Bai, konkretuagoak. Zuzenduagoak, ze guai. Eta, karo, hemen egin dutena da, nik bai ezagutzen duten Plaza La Cruzen uste dut. Bai, eta euskera zalaitzen dago, bai? Bai, Marañain. Bai. Batxiller de Artes Escénicas. Hori da, bai. Bai, hori beste gauza da, hori da, badago garatzeko oraindik, baina...
garai batean, orain ezakite ez dut begiratu dut interneten da, oso gutxi ezagutzen dut badakit badagoela, laguna honek komentatzen didalako, eta esaten didalako, begira, behar dugu hau, eta... Baina, bueno, nik uste desberdina dela, txikitatik, eskola guztietan, aukera izatea, proiektu hori, edo ezagutzeko disiplina desberdinak, artistikoki, eta kiroletan ere bai, badituzte bela, badituzte... Bale. Dirua jartzen, gobernuak dirua jartzen horretako. Eta, bueno, badituzte, nik uste, gobernuko instituzio desberdinak jartzen dituela dirua. Hemen ez dago hori, hemen ez daukagu aukera zirkoa deskubritzeko, gero badituzte ere ateraldiak ikusizunak ikusteko. Nik uste hezkuntza mailan horrek ere gizarte batek zelako ohiturak dituen asko markatzen duela. Noski, hori da, nik uste markatzen duen gauzarik importanteena, ez? Ze txikitan zuri eramaten badizute. Claro. Ikuskizun potente bat ikustea eta ongi eta gustatzen baldin bazaizu, zu handitan gogoratuko zera eta joan izango nahiko duzu. Bestela, handitan, txikitan bakarrik futbola ikusi baldin baduzu pilot eta zakitze oso ongi dago, baina ez da inoiz zantzokira joatu. Ez dakizulako hori existitzen denik. Bai. Bueno, hori izan daiteke igual bide polit bat, ez? Azteko igual, askotan ere hitz egiten dugu artearen egoeraz eta arte eszenikoen egoeraz eta nola dauden arriskuan, ez? Azken finean, eta horrelako egoerak, bizitako kopitaren egoerak eta bizitzen ditugunean, geroz eta, arrisku gehiegi. Eta igual horrietako bide bat, ez? Izan liteke hori sustatzeko edo modua. Nik, behin egin nuen lana Zizurko Zizurko kulturetxearekin eta bideratu nahi genuen horrelako zeuzer binazkenean, izan zen... Bertan bera gelditu zen, ez? Bai, dosier bat egin genuen, pixkatola, eta eskolarrak egiten dianan, antzokira etortzen dira, eta pixkat zeuze lortu genuen, baina, oraindik horretako asko gertzen da, baina nik uste hortik joan beharko litzateke. Eta COVID-aren egoerak nola eragin zaituzu edo zure proiektuak, zure konpainia, berria? Nik uste oraindik ez dugula ikusi ze gertatu behar den COVID-arekin. Nik uste orain bitartean, nahiko diru mordoa jarri dutela, pixkat dena bertan bera ez jartzeko. Aurten nik uste diru gutxiago egongo dela, eta horren urtean gutxiago oraindik. Orduan nik uste oraindik amaitzak ez ditugula ikusi. Ikusiko ditugula hemendik 2 urtera, eta ikusiko dugu nola ze pasatzen den egiazki. Nik uste ostalaritzan berdina gertatzen dela ere bai, orain haiek laguntzarik ez dituzte, baina haien diruak bukatzen nahi diala. Orduan, urren urtean nik uste hor ikusi behar diala zailtasunak benetan. Eta, gero egoera pertsonalean, lanean nik uste ez hainbeste, niri behintzat ez zita hainbeste ukitu. Izan dira denboraldiak baietz, zailtasunak izan ditugula, gauzak, zailtasunak, baimenak ere lortzen, ezakize. Azkenean, nik uste ere garela sektore bat, eta hanbeste asko gustatzen zaigula, eta indarrak ematen dizkugunak, eta orduan, esan dugu nola, ez gauzak egin behar dira, bizirik irauteko, eta gero, nik uste dut, beharrezkoak direla, horrelako tentsio sozial batean, farra egitea, ames egitea, gauza ederrak ikustea eta esperantza nolabait nurritzea, ez? Ze bestela, izango zen oso... Kriston berakada, ez? Hoi da. Orduan nik uste sektorearen inguruan lan egiten dugun, kulturan egiten dugun lan guztiak esan dugula, venga, goazen, eta egin behar ditugu gauzak. Eta orduan, baina, karo, jatekorik ez balin baduzu. Karo. Momentu baten, igual,
ez dakit, mendik 2 urtera ikusiko dugu, baina bai, izan dira momentuak oso, claro, nik uste, gora beratsuak eta mundu guztiarentzako, osea, gu ere azkenean pertsona gea, eta sentimendu, bueno, sensibilagoak pixka bat igual, bino horrekin lan egiten dugulako, baina nik uste... Bai, antzeko egora bizi izan dugula guztiok, ez? Bueno, batzuk igual okerrago, besteak hobeki, baina... Bai, dependeta ere nola zeunden zure bai lehenago. Karo, nik baitut lagunak zeukatela lan finkorik, lan egiten zutela, igual, mendi mian ezakiz, ez, egiten temporaroak edo. Bai. Eta horiek adibidez nik uste oso gaizki pasatutela. Bai. Osea, segituan jendea, egunean egun bizi den jendea. Bai. Osea, segituan egon da oso salduta, ez? Baina, bueno, ez dakit sektorean, nik orokorrean nire inguruan ikusi dudana, oraindik ez, osea, ongi gaude. Baina nik uste momentu latzak etorriko dela. Bai, nik uste etortzea daudela, oraindik ez dira etorri. Eta horrelako, bueno, izaera ameslaria izanik, nahi, osea, horrek errezago egin zuen itxialdiaren egoera pairatzea edo? Nik uste hori oso pertsonala dela, niri hon egin zidan. Osea, niri ongi egin zidan, nolabait, baina nik uste ere bai orokorrean oso estresatuta bizi garelako, eta batean izan zen nola, ostras, niretzako denbora, ez? Eta ni bakarrik negoen etxean, ere bai, nik uste, bueno, momentu horretan bakarrik egotea, nik beti izan dut esperantza, nonbait ja joatea, 2 hilabete horrela... Bitu? Bai. Baina, mendian, beste ambiente batean, baina, bueno, osea, tipo retiro, edo, ez? Bai. Eta inoiz ez duzu egiten, ze gauza bat ateatzen da gero bestea, eta azkenean ez duzu 2 hilabete, nola sortuko ditut nik 2 hilabete. Baina... Hau inposatua izan zen, baina, bueno. Hau inposatu izan zen, baina ni oso gustora egon nintzen. Osea, izan ditu nire egunak, non eta esan nun, ze pasatzen hemen, zeatik entzin daiteke joan mendira, nahi asko gustatzen zait mendia. Eta eskalatzea, eta zeartiken, ez hau inor. Osea, bazian gauza batzuk nik ez nitula ulertzen. Osea, zela, ze pasatzen hemen. Eta bai, impotentzia, gero nik adibidez, telebistazun pizten. Osea, 2 egun uste piztu nula, osea, egiten nun olako negarguria, manaletxe, dana, ezakit, Badak izan kantatzen ari den, orduan ez dute ikusi behar, ez? Eta gero, ezakit, nik sentitzen nintzen pixka titerea, baina titeragoa oraindik, osea, dena gezurretan ariko, osea, nik ez dut, osea, COVID-aren inguruan, bale, COVID-a existitzen da, bai, gaixotasun bat da, ados, bale, baina, eta ze, osea, badia gauza asko, noren esaten honik, baina ze pasatzen nahi da hemen, ez? Osea, sensazionalismo punto bat, ez, eukala egoerak. Puntu bat ez, asko. Ez, asatu zuen, zertan nahi geha, eta nik pentsatzen hon gaino, osea, emozionalki gero zaharrak, ez, adibidez, jende nagusia, nik ikusten hon da esaten hon gaino, osea, zergatik egin diete hau. Osea, ze gu gutxinez, nik uste jende gazteak badaukagula errekuperatzeko gaitasuna, eta badaukagula hola, ezakit ateratzeko, edo beste espiritu kritiko bat, baina jende nagusia ja, osea, badauzke neuronak, batzuk oso ongi egongo dira, baina gehienak lasaitasuna, ez? Badute bere rutina, atzaitik paseoa, ezakitze, tailerra, pasioa, ezakit, baina... Eta nik uste haientzako izan dela, kriston paloa. Osea, nik uste gehien sufritu dutenak, osea, ez bakarrik gaixotasuna gehiago hartu dutenako, edo hil direlako, edo... baizik eta emozionalak eta psikologikoki nik uste haiek izan direla, eta gero aurrak bai, txikinak bai. Gero, hoi ba, ni, bueno, eta gero faltan botatzen nuen asko trapezioa, hoi bai. Osea, bueno, ez etxean, ez? Ez, ni pixu batean bizi nintzen gainera, osea, guain herri batean bizi naiz, baina pixu batean, handik aurrean ikuste ere bai, ospa gintzen bela, ez? Jende asko egin dugula berdina. Guaz, por si acaso, sabes, te paste dan. Ba, ezpa, bai. Baina, bai, faltan botan nuen, pasada.
Eta, bueno, gero esan duzu baita ere, eskalatzea eta gustoko duzula. Osea, azkenean, igual, karo, hori, airean egotearena eta pixka bat horrez, hori horrek zerikusia izango du, ez? Bai, eta adrenalinarekin. Gero ere, bueno, izan zen momentu baten, ja, Moreno Foko edo antzokietan pixkatola nekatuta edo, ez nekatuta, baizik eta beharra, naturaren beharra, sentitu nuela, ez? Eta hasi nintzen lagun batzukin eskalatzea joaten, ez dakiz, eta oso gustora, eta handik aurrea, pi, eta guain arte. Zure saltxan. Bai, eta mendia paseoak egitera, eta basoa, eta... Bai, naturaren deialdi bat bezala, osea, gu hirietan normalean zirkoa, arte eszenikoak, artistikoa den oro har, eta niri hori gauza bada buruan daukaten ere, bai. Herrietara eramatea artea? Bai. Etorkizunera begira horrela ikusten duzu zure... Bai, ezakit, porque natura oso polita da, eta gero herrietan nik uste alde batetik beharra dagoela, osea, ze leku itxietan azkenean, osea, nik uste herrietan mentalitatea gutxi gora irekitzeko, osea, haiek badituzte bere... Eta nik uste, haien bizitzeko kalitatean dako ere bai, zeo zer horrela freskura asko eman dezakela ere bai, ez? Eta gero artistikoki nik uste paraje horiek, paisaje modun eta... dena pasada bat. Orduan da pixkat ere deszentralizatzeko, ez beharra eukitzeko beti hirietara joatea, zeo zer arte edo kulturaren inguruan zeo zer egiteko, baizik eta gere, herri batetan aukera pixkat izateko. Noski. Ze gehienetan ez dago, ez dago aukera hori, ez? Orduan pixkat horren inguruan. Bai. Eta gero, kuriositate daukat, hor airean egonda, trapezio gainean eta egonda, izan duzu noizbait horrelako sustorik edo, bai? Istripuak, bai. Bai, behin Gaiarren egin genuen zirkoaren eguna. Eta geunden, zirko artista ezberdinak Iruñerrikoak denak. Nik uste bai ez. Edo nafartarrak gutxinez bai. Eta ensaio batean, justo ikusitzuna hasi baino lehenago, egin genuen pase bat harriak ikusteko, musika, ezakitze, top. Pase tekniko moduko bat. Bai, pase tekniko modun bat. Eta erori nintzen. Eta nuen, sorbaldarekin esgintze bat egin nuen, ez gauza handirik, baina gauza da, handik urte batzuetara, joan den urtean, Belenek antolatzaileak esaten dira, badakizu momentu horretan, justo zu erori zinen momentuan, terremoto bat egon zela, lurrikara bat egon zela, eta ez neukan ideiaik ez. Igual horregatik erori zinen? Bai, imaginatzu baiot ezakit. Baina, izan ditu beste batzuk bai, estenan, gero erori nintzen behin, bai, 3-4 gero ensaitzen bai, koltsonetan gainean sustoak bai. Baina olako susto potenterik ez. Osea, ez da, inoiz ez dut, baditut lagunak bai ez, osea, 7 metrotako altura batetik kasi burua ustu, osea, komozion cerebral, eta horrelako gauzak izan dituztenak, baina, ongi daude, orain. Zorionez. Bai. Eta... Bai, istripu normala da, osea, ibiltzen dena pasatzen zaio. Ja, noski. Baina, bai, nik ez da, osea, olako istriput potenterik ez dut hautxita, bai, kartilago bat, baina izan zen zirkoan beste gauza batzuk egiten, erori nintzen lurrera. Osea, ezen zirkoarekin zer ikusia zeukan ezerrekin, lehetxe? Ez, baina hola gorputzen, zurrak eta dena ongi, ez da, bai, lesioak izan ditu, baina ez hola erorketa potenteak eta ez. Eta Gaiarren diozu hori gertu zela pase teknikoan, eta gero pase egin zenuen? Bai, ibuprofeno bat hartuta. Eta balante. Eta gero mina. Claro, hombre. Momentuko adrenalinarekin ez zenuke, osea, imaginatzen dut ez zenukala minik, baina... Batere. Baina, gero bukatuta, izton mina putzuta. Hori da zanatokiak daukan baita ere puntu hori, ez? Gon zaitezkela ezakin nola, baina gero kentzen dizu... Bai, beste behin,
grabila, bueno, kalean egin ginen ikuskizun bat guzilearekin. Eta oinutxik. Eta genukan alfombra bat, hola, eta gero grabila zeon inguruan. Eta derrape bat egin duen, oinutxik, eta, bueno, sola, ez? Justo ikuskizunaren hasiera, erredura potente bat. Eta gero azala dara. Eta nik ikusi nuen, da dola ikusten nuen, da ezakitzen, mina zuen sentitzen, eta orduan egin nuen ikuskizun guztian ere buruan, nola, Ea oroitzen nahi zen, ez? Wow. Ez, a ber, ea nola ze nolako pausuak zeneukan, ez? Ze funtzioa zeukan oinak ibilbide guztian. Bai. Ze hartu behar bali madut edo jarri behar, osea... Bai, apoio moduan erabili behar baldin baduzu, ba, ezin. Baina, bueno, ostras. Eta, bai, bukatu zen, eta baina oiuka, mila! Osea, oso gaizki baina ikuskizunean, adrenalina pasada. Pasada, osea, ezakize pasatzen da, magikoa da. Magikoa da, bai. Baina, ez nintzen hartu, gero bai, trenean, eta... negarrez, mila! Gaixoa. Eta baintane badakit ekarri ozola gauzatxo txiki bat, ez? Guri erakusteko, dakazula hor gordeta. Bai. Bueno, hau da lagun batek egin zidan, ez dakit non jarri. Egin zidan eskulturatxo txiki bat ez moduen. A ber, ez dakit aguantatuko duen. Badirudi baietz. Eta... Bueno, trapezista bat da. Bururi gabeko trapezista bat, ez dakit zeo zer esan nahi duen horrek ere, ez dio galdetu. Igual, ja, pixka bat... Bai, ba. Eroa zaudela edo. Bueno, edo ero egon behar dela pixka bat trapezio egiteko, ez dakit. Nik uste baietz, Ez dakit nondi pini, egia esan. Ez dela otik zintzilek, igual zintzilikatuko da hortik. Igual bai. Eta berak egin zidan hau, bueno, bera oso pertsona kreatiba da bai. Asko gustatzen zaizkio gauza horiek egitea. Eta... Polita. Bai. Eta zer dauka hor zintzilik? Larrosa bat. Larrosa bat. Eta horrela, bera da, italiarra bera da marraztu du. Italiarra, bitu? Bai, lagu bat, auzokoa. Eta behin etorri zen nola opari honekin, hasi zen berak egitetu marrazkiak, eta bueno, eskuekin asko gustatzen zaizkio eskulanak, eta... Anita. Ze guai. Ba, bueno, hor geratuko da gure platoa hornitzen. Eta placer bat izan da, zu hemen izatea. Berdin. Asko zaindu, bueno, zortion zure proiektutxo berriarekin, eta gero artistikoki zure proiektu guztiekin. Mila esker. Eta ikusten garen arte. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.